Egunon, Ainara. Ainara Gorostiaga Eskubi, iruindarra zara. 2002an atxilotu eta torturatu zintuzten, Castelloko espetxean, bisita bat egin ostean atera zinenean. Gaur egun Nafarroako torturatuen sareko kidea zara, eta baita Euskal Herriko torturatuen sarea eratzeko talde sustatzaileko kidea ere. Buru belarri zabiltza torturaren errealitatea argitara atera nahian, aitortza, erreparazioa eta ez errepikatzeko bermeak lantzen, eta gaur egun horretan pertsona aktibo zabiltza. Elkarrizketa honetan zenbait gai landuko ditugu, baina ezer baino lehen galdetu nahi nizun esaldi honen inguruan. Tortura ez da atzo, bakarrik tortura bada atzo, gaur eta bihar ere. Zer ezkutatzen da esaldi horren atzean, Ainara? Bueno, nik uste dute esaldi horren atzean ezkutatzen dena da, gehien bat edo individualki gutxienez, tortura ez dela bakarrik atxilotu zaituztenean amaitzen, ez? Tortura hori baino askoz gehiago da, ez? Ez da bakarrik momentuan jasotzen dituzun jipoi guztiak eta tortura psikologiko guztiak eta mehatxu eta dena delakoa, baizik eta tortura komisaldegitea ateratzen zarenean uzten dizun aztarna hori, ez? Aztarna hori dela, eramaten duzula gainera, gainean amaiera arte, ez? Berpizten da momentu konkretu batzutan, identifikatzen dituzu zure baitan duen eragina momentu konkretu batzutan, baina nik uste dut hiltzen garen arte aztarna hori eramaten dugula, ez? Ez da gaur, ez da bihar eta betirako da, ez? Eta baita ere, hau individualki igual esan dezakeguna, baina kolektiboki ere hori bera isladatu daiteke, ez? Tortura ez dela atzo, gaur eta bihar ez, mantentzen dela, eta hau ere belaunaldiz pasatzen joango dela eta beldur hori hor geratu dela, ez? Aipatu duzu ez dela individuala bakarrik, kolektiboa ere badela, eta hain justu hori guztia ikusarazteko lanean zabiltza, azken urtetan. Zerk eraman zaitu horretara, zer mugitu zaitu, zergatia beharrezkoa? Bueno, ez da, beti gaztetatik ibili izan naiz, gaztean gestoretan ari nintzen, beti auzoan salatzen gertatzen ari zen errepresio guztia, baina egia da atxilotzen zaituztenetik, tortura barneratzea eta hola, ezberdin ikusten dela, ez? Ni behintzat, neukan behar bat hau argitaratu behar zela, argitara eraman behar zela eta ikustarazi behar zela, ez? Eta behar hori da, pixka bat, niri eraman hauena honetan egotea, ez? Ederki. Horre aipatzeko Nafarroako torturatuen sareak egin duen bideo paroa eta eredugarria, 2021 bateko abenduan abiatu zen, oker ez banago. Ibilbide horretan torturatuen sarea eratu da, besteak beste errolda osatu duzue, nazioarteko konferentziak ere egin dituzue. Ze azpimarratuko zenuke egin den horretatik guztitik? Lau urte luze izan dira, lan pilo bat egin da. Azpimarratuko nukena, nik uste dut, egin direnak gauzetaz aparte, igual aipatzen dut pixka gehiago, baina garrantzitsuena nik uste dut da, duela 4 urte ez genuela pentsatzen momentu honetan egongo ginenik, ez? Duela 4 urte ez genuen Nafarroan ikerketa ofizial zientifiko eta profesionalik, ez genekien ere lortu ahal zela hori, eta 4 urte horretan topatzen gara non ikerketa bakagu, Ibakek ikerketa horren bidez datu batzuk eman ditu, 1083 tortura kasu eman direla Nafarroan, lege bat martxan jarri da, hasieran uste genuen lege horrek torturatuak ez gintuztela aitortuko, honela esaten zigutelako, ez genekien torturatuak izango ginen, ez genekien zenolako frogak edo dokumentoak edo akreditatzeko behar genituen zenen asko torturatu asko ez daukate zerrez, orduan zalantza hori oso orokorra zen, ez? Baina hala ere ikusten genuen aukera hori landu behar zela, ez? Orduan, geneukan ja ikerketa bat, geneukan lege bat, naiz eta iguste genuen ez zirela aitortzak etorriko, esaten genuen, hor badago bide bat borrokatzeko, ez? 1083 tortura kasu. Eta agian legeak ez digu torturatuak aitortzen, goazen bide hori lantzea, ez? Eta heldu gara
unera non lege honek aitortzen ari gaituzten torturatuei, momentuz ez dago torturatu bakar bat ere ez diotenik aitortza eman, eta bueno, hori oso seinale ona da, eta alde horretatik pozik gaude, ez? Eta zer ikasi duzu bide honetan? Bide honetan ikasi duguna, ni behintzat ikasi duena edo izan dezakedan ikaspena edo da, probestu behar direla aukera horiek, ez? Irikitzen diren zirrikitutxo horiek, naiz eta igual nahiko genituzkeen guztiak ez izan, baina nik uste dut probestu behar direla eta lana egiten eta lantzen lortzen direla, ez? Orduan nik uste dut hori dela ikaspenik sinestea, ez? Hori da. Ederki, aipatu duzu bide horretan batetik ikerketa zientifikoak egon direla eta bestetik aitortza ofizialak ere bai. Zergatik dira bi horiek garrantzitsuak bide honetan, Ainara? Nik uste garrantzitsua direla, gehien bat hori urte pilo batetan zehar landu den gai hau eta egon den negazionismo horren atzean edo impunitate horren atzean, benetan orain da momentua non sinesgarritasun hori daukagun, ez? Osea, ez da berria, guk esaten duguna urte askotan esan izan da, talde asko lan egin dute, salatu dute, baina orain da momentua non lege horiek eta ikerketa horiek nolabaiteko sinesgarritasun hori ematen dute, ez? Negazionismoarekin amaitzen hasi dela esaten hasi gaitezke, ez? Orduan hori da garrantzitsua, ikerketa eta legeak orain arte esaten genuen guztia baieztatzen duguna edo berresten duela, ez? Guk esaten dugu beti tortura sistematikoa izan dela, eta sistematiko hori esaten dugunean da impunitate oso bat egon dela estatuaren baitan, eta ez da bakarrik polizia beraiek torturatzen dutenak erantzulea, baizik ere hor daude atzean epaileak, mediku forentzeak, ofiziozko abokatuak, hainbat komunikabide baliatu dutela impunitate guzti horretatik isilarazteko eta ukatzeko tortura existitu denik, ez? Negazioari arrakala bat irekitzen zaio eta ofizialtasuna, ez? Edo, behintzat aitortzen zaio. Horra adibidez, Nafarroako gobernuak, Iruñeko udalak, duela urte batzuk espero ez genitzakeen aitortza batzuk egin ditu, ezta? Zein mugarri edo azpimarratuko zenituzke Ainara? Nik uste garrantzitsua dela, ez? Benetan jendartean esatea, instituzio batek aitortzea, Nafarroan ditugu 41 kasu aitortuak, hori instituzio batek aitortzea oso garrantzitsua da, ez? Azken finean, mesfidantza asko dago instituzioekiko, instituzioek beraiek izan direlako tortura hori baliatu dutena, ez? Orduan, instituzioa beraiek izatea, ekitaldi bate antolatzea, aitortza horiek egiteko edo, nik uste dut oso garrantzitsua dela.